Honegon, zen balorazio egiten duzue behintatua jakinda, Donosti mailan eta jakinik bai baiezkoak, bai ezezkoak? Balorazioa lehenengo aldian, lehenengo partian, bintzat parte hartzearen atletikan oso pozik daude, osea, momentu honetan 20.000 donostiarrek gugan konfiantza izatea eta guk proposatu dugun bozka o konsulta honetan parte hartzea, ba, guretzako ikaragarria da, egin duguna, gehien bat ikusita guk eskuartean dauzkagun baliabideek kontuan hartuta. Aldortatikan, gero bozkan aldetikan, ba bueno, pena bat da zezkoen bozkaren txiki izatea, ba bueno, guk Donosti guzti luzatu diogu proposamena eta bueno, batzuk animatu dira eta gaia gehienak, ba bueno, aldeko edo baiezkoaren erantzuna eman dute eta horrekin guk ez dugu emaitzarik bilatzen, baizik eta erake momentu honetan konsulta bideratu eta Donostiaren eskutan jarri erantzunak. Galdera indeu eta Donostiarrek erantzun dute. Mendikan aurrea, ba, bueno, pentsatuko dugu lortutako emaitzarekin zer egiten dugun. Pentsatzen dut interesgarria izango litzatekeela udaletxeei luzatzea, hitzeingo dut taldean, ea berzer egiten dugun emaitza hauekin. Ba, bueno, pentsat, udala jakin dezan, ba, badakala, gutxienezko 20.000 donostiar, ba, erabakitzeko eskubideen alde daudela, eta garbi esan dutela. Auzoka, desglose txiki bat egitearen, bueno, parte hartze handiena jakin dugu zein gutxi gorera zeizunetan izan den, nabarmenduko zenuke auzoren bat ez usteko moduan? Ez usteko izan ditugu sorpresak. Ja, lehenengo sorpresa da horretik aurreikusita edo pentsatzen genuena, baina bozkak gehiago lortu ditugu ba, auzo batzutan. Baina sorpresa batzuk izan dira, sorpresa amara berrin. Auzorik handiena da, baina baita ere zaiena adakan soziale jeraldetikan. Eta, ba, bueno, nola baite, milaka boto lortzea amara berrin, ba, guretzako sorpresa bat da. Hortikan aparte, auzo berri batzuk ere, ba, orain arte, guandikan, ez jakitun bezala genden zer ingo zuten, horien arte, ba, herriberak, bueno, ba, bere mailan, ba, dazkagun datuen arabera, ba, pozgarria da jendeak eman duen erantzuna.